raioa. Ezin zenidan erortzen utzi, ez da ala? Honatx, zer gertatzen den indar geldiezin batek objektu mugiezin bat topatzean. Zu, zintzoa zara. Ustelezina, ez da ala? Zuk, enauzun hilko, zure barruko neurrigabeko zuzentasun zenak espaitizu utziko. Eta nik, ez zaitut hilko, zurekin ederki pasatzen dudalako. Antzak gure patua, horrela ibiltzea da betiko. Zuziega bigondu batera zoaz betiko. Bion artean banatuko dugu, daudenak eskaz izango dira hemengo biztanleak zoratuz doazen martxa ikusita. Hiri honek, oraintxe erakutsi dizu, bertako gizon emakumeek, zintzotasunean sinesten dutela. Euren espiritua betiko hautsi arte. Ea zer gertatzen den, Harvey Dent ikustean. Egin duen guztia eginda gero. Ez zenuen usteko nik Gothamen arima usteltzeko borroka baztertuko nuenik zuri aurre egiteko. Ez. Gorde beti kartarik onena. Harvey da nirea. Zer egin diozu? Gothamgo zaldun zuri hartu dut, eta nire maila berera jaitsi dut. Ez da zaila izan. Eromena oso indartsua da, gravitatearen modukoa. Nahikoa da bultzadatxo bat!